Esan ez dela egia, argia itzaltzen denian dena ilun denean, nirekin ez zaudela. Esan ez dela egia, argia itzaltzen denian dena maitzen denean, aski izaten zarela. Izan dugu, behin berrizera etortzariela Maika Telebistakoak, gure herrira, herri nahiko ez ezaguna, autopista gainetik pasatzen zaigu, baina jendia goiti bakarrik behiratzen gaituen, herri hontan bizitza guztiko jatetxe autokiona, guk beti ezagutu izan dugu, eta bueno, ez dakiz emat urte, baina betiko jatetxe horietako bat, zoritxarrez, agur esan gira dozko eta itxin dabe egunotan. Eta orduan, izan dugu gure omenaldi txotxikisa edo, eta gerorako bebai gelditzeko irudi hauek edo gure omenaldi txikis emat kuadriako bazkari da juerga hasi izan duz hemen toki honan, eta izan da pixka gure omenaldi txikisa jatetxe honetara. Azkenian nahi eta nahi ez zemakixak bat itxajakoz guri karrerian, da beti ziklikoki edo galdetzen dozkoen gauza bat da, numerologia edo numeruak edo gure taldean garrantzien dirideke. Berez ez, baina azkenian igual inkonzienteki edo bai. Uste dugu bain. Lau zan, aurreko diskua. Dana zemakixak. 6. diskua 6 urterentzat. Guretzako Atlantida da beti bilatzen ari garen gauza bat, baina badakiguna inoiz bilatuko ez duguna. Gainera batez be, disko bakoitza edo proiektu bakoitzarako gure Atlantida ezberdina dalako. Ez dugu bilatzen, guretzako ez da berdina izan diskonekin bilatu duguna, aurreko diskoekin bilatu duguna konparatuta. Eta ez da berdina disko hau urrengua ja planteatzen hasten garenian bilatu nahiko dugunakin. Orduan gure Atlantida ezin du bilatu beti aldatzen doialako, ez? Eta, pixka metafora da edo, horren inguruan. Guretzako gure Atlantida musikia da, baina ez du aurkituko Atlantida gure musika gure nahian beti aldatze joango dalako. Arsi bat moduan egin duen, pixkat gure ibilbidea zalantzekin egon ginen, aurrera segitu, aurrera jarraitu, aldaketaren bat egin taldean, gure barrun betan hor bila ibili ginen, eta azkenean poliki-poliki kantu, estilo desberdin askotako kantuak lantzen hasi ginen, eta oso lan erditze bat, haurdunaldi luze bat betela izan da, horri bili gara, egia esan, kantuei milaka buelta emanez, 20 kantu epin ditugu azkenean, aukeratu ditugu 11, oso prozesu luzea izan da, poliki bili gara, baina azkenean emaitzarekin oso pozik geratu garela, eta oso arro gaude egia esan. Eta orduan egin izan dugu pixkatana gure ritmora, edo ahal izan dugu ritmoan, hartu gendun pixkat hori, izaten daren moduan inakik denboratxo bat deskantxo edo pixkat ikusteko zer nahi gendun taldean, eta hori, azkenian 2 urteko lana izan da, hasieratik amaierara bai. Heldutasuna nahi eta ez dakit heldu garen heldutasunera, pertsonalian bez. Eta seriotasuna, guretzako disko guztixak izan dira seriotasun berdina ipini etzau disko guztixai, eta helduak, azken finean helduak bizitzak itxen zaitxu eta ez dakite. Baina, bai ulertzen dugu kontzeptuan gure diskuan hitz egiterako, gure azkenengo disko hontaz hitz egiterako orduan agian bai da termino bat uler leikela, ez? Helduagoa, serixoa badira, musikan erabiltzen diren terminoak ez dira
guztiz idealak, baina ulertu leikeu disko honek honetarako erabili leikienak, baina ez da. Agian ere estiloa gaitik, aurreko diskoak pixka poperoak igual ziren, kantua alaiagoak, baina diskoak serio eta helduak berdin ziren aurrekoak ere, nahiz eta agian estiloagatik oingo disko honetan, bai rockeroagoa eta pixkat melankolikoago agian. Bai, aurreko igual izan lazan pixkat alaiagoa esatekotan, baina esaten da moduan Iñaki, seriotasuna eta heldutasuna berdina sakan pixkat beste puntu bat alaiagoa. Disko hau badaka abestixak, hitzak, ambientia bai pixkat tristiagoa, azken fina melankolikoagoa edo bada, eta horri deitza jako musikiban serioagoa edo helduagoa. Alan bada, jendeak ulertzen badau terminuak eta alan da bai, serioena eta helduena. Autoboseko neska zoratuko naizela asko esaten dute. Lanabesa gitarra da, zoritxe arrez ez dakigu beste instrumentori joten. Eta orduan beti oinarritzen dugu abestixak gitarrakin sortzen dugu eta gitarria da abestixan oinarrixa. Gustoko jakun pianoa jotzia edo dan alakoa eta gainera da disko honetan igual buruan auki dugu, baina ez du landu, baina igual urrengotarako do bai pixka eta kentzetzaun garrantzia abestitan gitarrari, baina ez dakigu beste ikitzen gitarra jotzen bakarri daki. Nik uste dute oindala bi disko ere, jauzia diskoan ere, komentarioak berdinak azkenean izan ziren disko gitarreroa eta gizer, eta oin errepikatzen ari dira komentario hie, baina uste disko guztiak izan direla azken finean oso gitarreroak. Bai, zeuri, ez dakigulako beste ikitzen. Baina, badakau, nosbait, urrengua edo dana alakua, gitarren presentzia pixka kentzeko, proba moduan igual ez do lortzen edo ez do behitzen, baina nik bai badakat barruan, noiz bat saiatzia bintzen. Hor, gitarra rinikoan neria, ez dakiguna kentzen, beti da hor presente, salat ateratzen. Sei urte beti da gitarra bat salat ateratzen, neria. Ez daki ni behintzat hori kentzen. Igual noiz bait saiatu biagara gitarra hori presentzia gitxiago eukitzen, eta agian arregluei edo dana beste instrumentazio batzuk edo sartzen gisa apresiatzeko, baina nik uste dut azkenean bezei urten nortasunetako bat hori dala, ez? Nire gitarra ziztrina hori beti zaratak, baina ahotza ezin lehik aldatu eta melodixa eta nahi eta nahi ez gustatzen jakun gauza bada. Ez dakit, roka asko gustatzen jaku, baina nahixo pop roka horra etxik, ez? Popan melodixak dira gurentzako gustokuenak, ez? Orduan, rokan indarrakin da popan melodixakin eta hori da guixe gustatzen jakun estilu eta agotza aldatzia saio izango da. Uste dut gertatzen ari dela azken aldetxan diskuen iraupena txikixagoa dela. Segiduan zahar gelditzen da disko bat. Guk atara dugu disko hau oin, ez dakit abenduan edo azaro amaieran, da, pixkate egongo da oin jendian hautan 2 hilabete, eta otsaian martxuan edo ja zarra emango dau. Eta kontzertuak be, Euskal Herrian txikixa da, urte baten ja egon zaren leku guztietan, eta arrakasta oso ondixa ez baldin badakazu eta pixkat estira badikezu horregatik diskuan aurkezpenak eta segiduan labur gelditzen da. Nik uste dut zikluak, ez gogoratzen, baina igual 80 urteetan haietan, ez dakit, zutagarren disko bat edo negu horriakena, zeuan hor tabernetan, 2 urte, gaur egunien bebai, ez? Beti, baino askoz presentiagoa zeuzen orduan, musikak eta kontzertuak eta gaur egunean, da zipristin bat moduan, oso presentzia gutxi deke, hori, igual komunikabidetan presentzia gutxi, tabernetan eta kale giruan presentzia gutxi, eta segiduan, aztu iten da diskua, eta aprobetxa bia dugu zoingo momentu gutxi hauek ager jendian gana heltzeko, porque gero ja ez basara heldu, kontzertutan, baina kontzertutara gabe, ja aldez aurretik ezagutzen ez haitxun jendia ez da gerturatzen, da ziklua diskuenan ikustu gero txikixago dela. Ez ere esan gabe desagertu
Gertu egin zinen, zerekin jakin gabe gelditu. Nik ez askora gauza berriak eta itxeko grina bueltauko da, ez? Baina gisa da nahiko nekeza dela. Aurreko diskoekin ere, bai, diskoa bukatu, masteringa bukatu, 150.000 biderrez entzunda gero nasketa desberdinak, mastering desberdinak edo ez dakitze badakitzer, azkenengo zentzuten dozu, ja erabaki hartzen dozunean, ja, geratzen zara ja, ni behintzat igual pasatzen dituzu hiru urte disko hori entzun gabe berrioko. Bai, da, como, beti zaz, zalantzan, ez? Hau, dan aldatu lehikezunean, dan aldatu, beti zau zalantzan. Hau holan hau beti izango da, edo hau hemen, edo hau hor, edo hau gora, hau bera, beti zalantzan. Eta orduan da, como zalantza perpetua hor zure barruan abesti guztiekin, zentzu guztietan, ez? Eta behin ja maitxuta, ja ezin dozunean eza aldatu, ja da, como, ja, igual urrengo entzunian beste zozera aldatuko neban, baina ezin lehike, ja, amaitxu da. Ja, gelditzen da, bai, utza, como, ezin lehiket gehiago, ja, amitzen duzu oso nekatuta. Medio edo ezagutzen osazen inean, hortaz be disfrutatzen. Baina argi dau diskoa grabatzia eta komposatzia eta azkenian aitzakia dela gero kontzertuak eta emateko, ez. Gu hasi ginean ez ginen hasi disko bat egiten ikasten, gu hasi ginen gitarra jotzen ikasten eta abestixak jotzen ikasten, gu horretan hasi ginen, gero bestiak gerora etorri da, ez? Orduan gu hasi ginen horretan gustatzen jakuna hori zalako, ez? Eta orduan dana aitzaki bada, kontzertutan hasteko eta... Plateruena guretzako da pixkat etxian jotzia bezala, ez? Gertu, etxetik oso gertu dakau, eta, bueno, han beti gara edo ikusle, edo bezero, edo bertako kide sentitzen gara, ez? Eta gainera gure ibilbidean bebai 6 urtekin izan ditu normalian kontzertu berezixenak edo politxenak edo gustura hauen gelditzu garen kontzertuetatik geixenak edo asko Plateruenan izan dire da beti da berezixa. Han ez jende ezaguna eta elkartzen dagako, pero dobe ostiral honetan gauzak ondo joatia eta gustora maitzia eta bueno, beste gure ibilbidean beste puntutxo bat jartzia hor ez Plateruenan.